Italiaz hil zela, autolesionatu egin zela, hil zuten moduan hiltzea gutxi ez eta gezurra gorpuaren gainera. Hiltzea gutxi ez eta gorpua bahitu nahi izan zuten. Iluntasun gordinena berretsi zuen Joseren gorputz ubeldubak. Inoiz, ahaztuko ez den argazkia, betirako torturarekin lotuko dena. Baina ilunpe hartan argi txiki bat sortu zen. Herritarrek jarri zutena. Zizurkilen elkartu ziren milaka herritarrena. Gertatua ez hasteko lehen urratsa eman zuten herritarraiena. Zabalik besoak eta eskuak horirik dezagun begia argiz beteriko